Bai, bai. Bai, bai. Azken naiz isilpean, irrian, begietan, ilusio, lainoetan, itxututa. Itxututa. Hamilegi zenbat min, zenbat gau, loen barik zenbat musu, eman gabe zenbat marko, maite zaitutako. Familia eskerrik asko.
pare bat itxein bio, jentia datorren hona, 11:05 hasiko gara. Bueno, hasiko gare, 11:05. Egun on danoi da eskerrik asko etortzeagatik, Hau, izen bida aurkezpen bat. Badakitzu dagoela proiektu bat gobernuak atara dauela gure kale inguruen itxeko, Eko Bulebarra, da guk EH Bildutik atara dugu beste proiektu bat. Hau izen bida bakarrik aurkezpena. Da gero, importantien betetagaku zuen iritsi ere bai, zein dean, lehenengo aurkeztu egiten ben maizen gazenok, eskumatik gazitxe, Gaizka Araña, Nerea Hernández, Aitor Zubiaga eta nire Fernando Kina. Lauro gare EH Bilduko zinegotziak legislatura honetan. Hori esan da, gero, beste gauzatxo bat, martxoan 16an egon zan bileri hemen komunidadekue. Ez dakitzegati, baina dana erdera zein zen, gaztelaniaz. Gurosuena, eroso sentintze bagare erderaz, berdera zein gau, bat emate dauko arazoik, bestela gure asmo euskeraz itxiera. Bai, jarritxoko euskeraz, bai, danok. Bueno, nik ustuko gaten, txarlau izen bida, lehenengo apur bat sartu begare aurkezpen gisa, zatitxo bat, gero bideo bat ikusi bideo, nik pentsatu bideo erakusten duela, zein gure asmue, da zein gure proposamena, oso argi. Gero, haren ostien ja, berbaingo apur bat, ze arrazoi daukon guk hau aurkezteko, da ze kontraste dagoen Eko Bulebarrakin, da gero azkena izango da, enjune sei proposamen zehatz, da gurule hori aurrera taraten duen danon artien. Fanzan egunien esaten gauen dauela bi movimendu. Bat da politikue, movimentu politikue aur gaditz, burrukan, udaletxien, eukitu bilera gobernuaz, gero komentauko, zelan fandien, da gero da beste movimentu bat, da kaletarrak, Stanleyok, ikusi dugu dala gutxi, Grupo San Juanin bebai, mobilioen diesela, egoen proiektu bat, mobilioen dies apur da, presiño apur bat sartu daue, da gelditzu ina momentuz. Zego zen hortu daue. Nafarro etorbidean, berdine pasetan.
Hare dauz gurekin lotute, han gurak neurtute 600 autobus baino gehiago basetan diez egunien, gora eta bera, da orduen behar kezka ondisa duki, bai. Mobiru indiez, egon diez gobernuaz, da zehose jaso daue. Bastakit, holan guri toketa jaku bai, mobirutie, fanzan egunuko bileran, han bileri egon zan, dan erabakizien, aparte numeruek eta honan, erabakizien bi gauza. Bat zan, komisio bat sortzien, guraldetik komisio bat, jokin zaitegi da gari bai, da bigarrena zan, aurkestia hau proiektu hau. Zaten eurak hango juntie egon zan gobernuaz, da etorri ziren kontetan aber ze diritxo ze atara dagoen handik. Da gero egon zan, bigarren erabakizia izen zan, gube aurkeztu biola gure proiektue. Gure proiektue, gube kezka hundi segeuken aurkeztu ala ez, borki. En jo, esango nauke, kampaina gogor bat. En jo, aldizkarixe, buzone hauen jo, gero badauko bideotxo bat ontsi ikusi biole da mobiroen jo, UEF horri bat, ez gauen gure, ez da gizelan esan, baina asmo ez da konfrontazio lortu. Enfrento gobernuaz beste gauza batekin. Da gure asmo esan, guk aurkeztu bio gure proposamena. Gero, horretu bina zapura, baina gobernuakin egon gare. Haren erantzune izen da, publiko gogan bai, baina izen da apur bat, libiano esaten da erderaz. Gauza batzuk, esaten dago guztetak gatiela, gure proiektotik, zentzue daukiela, logiko ediezela, baina ikusten dagoela igual, hemendik 3 urtera, o 2 urtera, ingo zeo zer da. Da beste gai batzutan, ezetz. Txatiela guztetan, da jazta. Ez lo que hai. Osea, que bideo ikusi aurretik, apur bat, ez dugu jaten, filosofia moruen, zer daz proiektu honen atzien. Osea, guk ikusten dugu, gobernuen proiektuko ekobule barra da proiektu bat, ez dakitxe, iraganean lotute. Osea, indala, ez dakite, 20. mendean ingo bazan, olako proiektu bat, dirigintza proiektu bat, holan izango zan. Zein zan orduen, autobusak eta trafikue etorten zan zentroraino, da gero urtete zan, da hori zan logikuen alen. Ze gertatu da oin, da gainera gehiago hartute, pandemia sartu dela. Honekin ze gertatu da, hiri zentruek bihurtu diezela danak, bihurketan dabitzela danak, peatonalak. Da ikusten doa adibidea, ez da gini, Parisen, Madrilen, Nueva Yorken, dana doie zentzu hortan. Da guk ikusten du proiektu dela, ekobule barra proiektu doiela, atxeruzke, begiraketan dugu atzera. Gurie, gure unera, aurrera begiratu, hiri bat, bakoitzak, hitz egiten daunien ekologia hori gauzak, bakoitzak enbio gure arluen gauzak, etxien, aldanien. Da gure hemen arrasate bat, hori, esaten dena, mobilidad sostenible, da hori edan, baina hori gauzo diez, itxen dauena hori. Hiri bat eroso, da gustora ibiltzeko. Gupentsen dago, asko irabaziko gauela, dana hori peatonala itxen bu. Gero ikusiko horrixe zei proposamen daukun, eta gero zehaztuko gixo. Zaten hauen hori filosofia moruen, eta genit, ekobule barra ikustu gotenien, torte jatburura askotan, hemen isonobe urte batzu badauko, akordetasarie gasolineri ezelan egon zan portaloien ez, joanetan gasolineri. Da nire buru etorte jat da. Osa, begiraketan gabitz, gauza bat, enbio gozo, ekobule barra ez dauko, ez dugu ipini de gasolinera bat portaloien, espero dugu, baina niri dutxe jata lehen normala zan, kaminue bitori xarafateko handi paseta zan, azan normala. Zer fan da, fangari irabazten lekuek, oinezien dako, oinezien ibiltzeko, da hori da. Da hori da gure filosofia, hori da asmue. Gure horratzien zer dauen, hau dau, hori da dagoena. Orduen, ondo pentsatzen behar oin ikusi bio bideotxo bat, baina beto azaltzen dago dana, filosofia hau, da zer dagoen atzien, bale? Arrasateko betzeko 6 proposamen. Espazio publikoa gure nortasunaren isla da.
gaur egun pairatzen ari garen osasun krisiak gure bizitzaren alderdi asko birplanteatzera behartzen gaitu. Besteak beste, gure herrian mugitzeko modua. Hirigintza diseinuaren eredua aldatzeko unea da. Oinezkoentzako espazioak irabaziz. Batez ere, arteria nagusietan eta udalerriaren erdialdean. Eta alden neurrian, ibilgailuen trafikoa saihestuz. Testu inguru horretan aurkezten dugu Laubide proiektua. Oinezkoek, pertsonek, autoen mesedetan aspaldi galdutako espazioa berreskura dezagun. Hauek dira proiektu honen gakoak. 1. Garibai etorbide osoa oinezkoentzat bilakatzea. Mahalako biribilgunetik kontzezio kaleraino. Oinezkoentzako eta jolaserako espazio zabal, seguru eta harmonikoa lortuko genuke. 2. Laubide aldean autobus geltoki estalia sortzea. Jose Maria Arizmendiarrieta plazan. 3. Lorategia sortzea iturbide egoitzaren inguruan, gure adinekoentzako aire zabaleko ingurune eroso eta atsegina sortuz. 4. Nafarroa etorbideko zirkulazioa noranzko bakarrekoa bilakatzea. Trafikoa murrizten da. Oinezkoentzako eta txirrindularientzako espazioa irabazten da. Eta kutsadura nabarmen murrizten da, bai airearena, bai akustikoa. Aldi berean, kulturolara eta Juan Artzamendi musika eskolara joango diren 100 lagunen mugimendua seguruagoa izango litzateke. Eta Zaldiebarren irabaziko litzatekeen espazioari esker, aisialdirako ingurune zabalagoa eta seguruagoa sortu ahal izango genuke. 5. Zerrajera kaleko zirkulazioa noranzko bakarrean. Norabide bakarrekoa eta bidegorri batekoa izango da. Baimendutako gehieneko abiadura, 20 km/h izango litzateke. 6. Laubide proiektuak, halaber, udalerri oso hartuko lukeen bidegorri sare oso bat eraikitzearen alde egiten du. Zati batzuetan, behin-behineko zatiekin, eta beste batzuetan, posible den lekuetan, behin betikoekin. Horrela, atzean utziko genuke, behingoan elkarren artean loturarik ez duten bidegorri zatien segida. Proiektu honen helburua, udalerriko espazio sozioekonomikoa suspertzea ere bada. Oinezkoentzako guneak zabaltzean, hirigintza eredu antolatuagoa eta seguruagoa izango genuke. Kutsadura gutxituko litzateke, eta horre guztiak tokiko merkataritzari eta ostalaritzari mesede egingo lieke. Eta jakina, Arrasateko biztanleok erosotasunean eta bizi kalitatean irabaziko genuke. Laubide beraz, etorkizuneko Arrasate gaurdanik eraikitzeko planteamendua da. Eta are gehiago, obra honezkero hasita dagoela kontuan hartuta. Proiektu egingarria da Laubide, zailtasun teknikorik ez duena, eta ekonomikoki bideragarria. Aldi berean, hirigintza plangintza adostua izatea nahiko nuke, gainerako alderdi politikoekin, eragile sozioekonomikoekin eta herritarrekin adostutakoa. Azken batean, erronkei, zentzuz eta ausardiaz aurre egitea. Bueno, hau ikusitxe hoin, parentesis bat enbiot, lehen komentau dut, bileran bi erabaki hartu ziela, komunidadeko bileran, bazala hau orkezpena itxi da bestia komisinue. Komisinue bele lan adabileitzen, baina, bueno, atxo gabien deitzu guztien komisinoko batek, eta busone hauen jaue, papel batzuk, eta erantzun gutxi jaso dauela, aukeri ukitzen bozu eta diesela bi galdera, eta da gutxi gora bera atarateko, abertze, danon hartien zelan ikusten dugu hau. Ez gure aurkezpena, parentesis moruen, ez no komisinuen, da ez baina, bueno. Da gero komentetie, horre sarreran eitzi du, aldizkarixe, da gero dau horritxo bat ikusteko ze diferentzia gongo zan ekobulebarra eta gure proiektuen bitartien. Osea, gero gure bosue hartzi. Da gerri dugu bai, Dabil Jausten, ez da, igual ironi izango da, baina ekobulebarra proiektu da, horre planuen. Guretaz dugu gine, ipini dugu ondo, baina
Vale, bueno, nik lehen utzi gora bera komentau dut gauza, baina komentau biok ze arrazoi bide, hori ikusten diaz, ze arrazoi bide erote euskun noni da, guk planteetan dago hiru arlotan hau. Bat da hori, etorkizuna, ikusten lehen esan duten moruen, ikusten du proiektu bat aurrera begiraketako. Proiektu lau bide da aurrera begiraketako. Beteko gauen dana oinezkoen dako zatixek, bizikletak ibiltzeko, baina fuera autobusak eta trafikue, guk pentsetan dugu Garibai eta Biteri diezela arrasateko ardaz printzipalak. Ez da adibide hori eruten, Donostin zentrora, ikusi duzuen unen jan, estazio ez, usen estazio, batara da apur bat, Gasteizen batara da apur bat. Da zentruek bihurketan diez, gero eta gehiago ondix hauek, baina biztanlien dako, disfrutetako irisek. Komertzioek, ostalariak eta danak irabaziko ben mordo bat, gure ustez. Hori da alde batetik. Gero, esan dune, bada tendentzia bat munduen. Oine, ise egunero irakurtzen du gauzat, honeaz lotutez, Madrid zelan mobirudan, Madrileko zentruea kotxe gutxi biltzen diez, eta zisa bakarrik, Paris eta horri, entzuten da hori, Campos Elíseos da hori da urte batzutan dana peatonala izango da, ez da egon bihar, da hori da Kristona Benidian, bukatu itzen da Tour de Francia da hori da, da dana doi hor Berlin, Nueva York, dana doi ez darlu berdinien. Gero, bueno, ja, erunde estelikoetara nire zen bi Holandan bizida, da nire batzuetan basate guztie da. Batzuetan esate guztie, entzun dut, udalinguruen bebai, esas nefastas influencias centroeuropeas, dauketela. Hau ez da bihurtu bihar Holanda da hori da, seguru, baina kaminoekin bihur, txigutxi. Gero ikusiko neurri bate planteetan daune da, hori bidegorrixe danak berriztu, gain barrixek, eta dana bete bidegorrixaz, eta hori dan. Bigarren ardatza ikusten daune hemen, ze pasau duen pandemiakin. Osea, pandemia hau, momentuz, dokumento bier zen. Pandemia hau, momentuz, gauza txarrak ekarri dau, baina gauza batzuk onak bekarri dau. Da gauza bat onan ipentetu dela, mugikortasun aldaketie. Osea, zelan, lortu diese lekuek ibiltzeko, distantzia bio, pasietako distantzia bio mobiruteko, gero eta gehiago transporte publiko erabiltzen da, zehozer positibo ekarri dau. Orduen, horrez lotute, honek prozesu azelerauen jau. Osea, esan prozesu bat doiela gutxitza, da azelerauen jau mordo bat prozesue. Da, hirugarren ardatza izango zen, inbertsioe, diru publikoe. Guri proiektu honetan, pena hondi semutu duzku, ez da egitzen, bat esaten dugu aurre kontue hau itxeko 2 milioi eta piku diezela. Imaginau, hemendik, hau proiektu guri itxako guztetan. Hemendik bi urtera, aldaketan bada gobernue, dilapida hau itxen 2 milioi eta piku, hemendik bi urtera barriro beste 2 milioi eta piku ezebez itxeko, bueltan barriro etorteko ongazen lekure. Hori da, guretako dirue dilapidau. Eskatu gutzen moratoria bat bai gobernuei, pandemia momentuen ez dakigu noiz bukatu bidan, hau itxi, oin momentuz itxi dauen moruen, da hemendik urte betera, pasetan danien ikusiko abertzelan geraketan da momentu, eta gainera, urte betien, buelta pare bat emun, pentsa hau, egon gentiekin, abertze pentsetan duen danok, eta hori, da momentuz, ikustu du ez. Moratoria hori ez da hoin bi, erroneik azten diez, azten dago eskabadorak, eta venga, jota latigo. El proiektu eso, Eko Bulebarren proiektu, gure aldetik ez da aldaketan gauza hondirik, dan autobus ez beteta da rotonda gigante bat bihurtuko da dana, dain jaue hori Mafren inguruen jauen la poza, hori parke aukatiku eda hori dani da, hori ikusten du, baina prozesua azelera hoitzen da. Horregatik da, momentu hau da, mobiluteko, politikoki mobiluteko, baina biztan demoruen bebai mobiluteko. Oin da momentu o geldiketako, o buelta bat emuteko burui da pentsetako.
Horrik iruro diez. Osea, horrik iru ardatze etorkizuna, gero pandemia, ze bihurtu dauen mugikortasunan, da hirugarren hau inbertsio publikoa zorrotzago izan bigarrela. Zineo dilapideu diru holan, modu batean izan da. Oin, Aitorre pasabiet hitza, da Aitorrek planteu bidau, gu sei proposamen zehatz itxen duen proiektu enten. Dale. Bueno, egiz izan da, bideoa ikusi ostian eta Fernando entzun ostien, labur izango da, baina Fernando esan dago, iruitze jaku proiektu hau, hirigintza proiektu zaharkitu badala. Osea, dauela ina ez dakizen bat urte dela eta aurrera doiala, baina mundu aldatu da asko. Azken urtean ikusi dugu, inok ez hau imaginauko. Eta berak esan dago moruen, mundu aurreratua gu kokatzen garen horretan norabide bat hartu dago. Europatik etorreko jaku, hainbat kontu urtebeten ikusiko, gu apur bat marketan gabitzen bide horretatik. Orduen esaten gabe, jontxo, ontxe justo, ez deigun gaztau harako dirutza, eta bai komentau da, ezer ez aldatzeko, konturatzen basarie, hau, 2 milioi aldatuk gaztu hau izango da, ur jolas hori, eta gero, praktikamente ez ere, asfalto aldaketa bat, bide gorrixa izango da gorrixa hemen, baina Garibain eta aldaketa ikesta. Autobus geltokisa proiektaute zauen lusatu, horako dirutza gazta horretan, pentsau apur bat, eta gure filosofia zeda. Fernando esan da moruen, erdialdia pentsau ze eremu irabaziko zauen, Biteri eta Garibaikin. Osa, imaginau bez, eta hemendik, bueno, aldaketa beti di apur bat, txoke moduko bat eitzen dabe, baina urte gutxitara, esango hauen, ze dago, eta gure asmo izango litzake hor, berde eta abar. Orduen, hasiera eta ardatza izango litzake hori guretako. Garibai eta Biteri, oinezkuen dako. Ez bihurtu Roneoko etxe guztia, rotonda gigante bat, autobusakan bueltaka zela, pentsau leike hori arrasate bat, gaur. Orduen, guazen atarate, Garibai, eta horrekin irabazten dago, adibidez, Iturbide gure nausixen dako, zelako leku lasaixa, jardin eder batean aldau, gola irudikatzen dugu, baina gero umiak, Biteri plaza, Biteri kalia, Zaldibarrekin lotzen dugu, han egon bida kulturola, jame, musika eskola, osea, pentsau bio hor izen bidala, flujo batzuk, ume, ezin jau pentsauan autobusa bueltaka, eske imaginau, kosteta jaku zelan egon aldan hori planteamendu, ez? Orduen, hori da ardatza, Garibai eta Biteri oinezko bihurtu, eta gero horren ostien datoz bestiak apur bat, ez? Urrengua da, uste do, arrasatek bide dagoela autobus geltoki estali bat, esango nuke, debagoienak bide dagoela. Baina arrasate apur bat da, debagoienak zentraladia hori daukon herrisa, eta hor biko gauen, nun autobusa tranquil hartu, aterpi eurixe dagoen nien, zehozer hartzeko lekuren bat, autobus girarin dako be, eta gu irudikatzen gauen hor, Jose Maria Arizmendiareta plazan, iruditzen jakulako bai, oin, tao dator, zerbitzu publikoa gu bide daula aliziente bat eta. Autobusa bertara datoz, baina ez erdira, erdi ondora, baina ez da proposamen bada, ez da, hau, hone bieko leuke, klaro, lanketa sakonaua, herritarrekin berbain, adituak eta bar, eta egongo ziren seguramente hainbat proposamen, gu bat atara du, proposamen moduen, baina debatia sustatzeko esan. Arrasate bide dago, ez da zino bai, ja. Eta hor bai gaztago alzien 2 milioi horrek, eta iruditze jaku importantiago esala, ez? Eta esatetu den moruen, hau, bigarrena izango zen, horra saldu die, hirugarrena, Nafarroa etorbidea. Esan dugu, kulturola, jame, Zaldibar, ja, lotuta dago erdialdiakin. Biteri, norabide bakarra. Ezin jau trafikoa guztizken du, norabide bakarra eta etorbide eder batein. Askoz beberdi hau, bidegorri zabala, espaloi zabalak, eta oso motel, joango ziren ibilgailuak, norabide bakar baten. Horrek lagunduko zauen, bai, hotelai ez jakon ez kendu bieko, evidentemente, bidegorri zabalak, eta Zaldibar behirudikatzen dugu horrekin, Zaldibar parkia bera, onditxu inaldala, eta da parke politxea ederra daukoguna horre erdialdien, baina ondion be, hobetu ahal izango zala. Eta ikusitxa, hori, umiak sobretodo, bueltaka ibilibide dela. Horrekin, zerrajerako etorriko litzake, beste norabide hori sartzeko, eta albada egun ematen gureko hauen saiez bidera, eta trafikua, baina,
gutxika fateko hau da gure planteamentua. Grupo San Juanen eurak herritarrak antolatu dira, eta gelditzu daue arkuaren kontura eta, baina hori estanbai baten gelditzu da, eta hor adibidez dauz saneamentu arazo potente bat eta hori konpondu, baina gaur zuei igual ez dut afektetan horren beste, eta iruditzen jako bai guzti honekin oso koherente dela bidegorri sare bat bieda naia. Bidegorri bat ez da asfalto zatitxo baten, ben, oinin jauiena, gaina bideo bat atara eta esan. 50 metroko asfalto hori ez da ezetako barixo. Bidegorri bat, zehozetako barixotako izen bida, sare baten parte eroso eta seguro fango zarena. Baina hori zen bida, eta horren, arrasaten ezin garefan, ez ja, San Andrestik erdialdera nahi, zelan ez dauko, ja, ardatz bat musako laraino. Eta ja, ardatz horrekin hasi, ondoko kaletik, konexioa lortu, da bebai atraso bat. Uste du bebai gauzela debagoienan, pentsau, fanbarik inora, atzien gelditzu garela horretan. Eta itxen du olako tramotxo bat, urrengo tramotxo bat, baina hori ez da bide horrixa. Bide horrixa da, biziletan, arrasaten, leku batetik bestera fateko, egun gotzun, infrastruktura eureana. Eta hori da labur bildu zapur bat. Eta gizeo zerritxi duten, ero? Bai, eskerrik asko Aitor, ez dakitxe esan dauen, lortzen bo Garibai dana peatonala izetie, gure esmu izango zen, residentziai bebai, zati handi bat, da jardin bat duina itxeko. Zoin dauzen moruen, ataraten daula pandemiak edagoan zatitxo bat, baiatxo bat epini daue, txiki-txikine, da handaz, ez dakitz, kondizioak ez diez oso onak. Baina esmu izango zen, dana peatonala izaten bada, Garibai bai, kriston jardin eitxie, gure dana. Eurak ikusiko goben, baina aukeri egongo dela. Bale, hau da gure aurkezpena, eta join zuen hitza. Eta hotzuet, aportazioe, galderak, guru zuena. Gutxi gaz da, eroso leike. Ez batetan kostetan da gaixo. Bale, baten bateke, zehose komentetako... Bai. Atene, hori oso guztiz nago zuen proiektuarekin, eta udaletxekoa ikusten dut, hori hitz hori eko, beretzat broma dala, baina eko ez dut ikusten inon bez hori eko ekologikoa, ez da? Da hori, eta guztiz, hori izango zen zuzena, pizka bat itxaron, gauza kondo jendeari konsultau, eta zuk esan dauko 2 urte edo gero, edo 2 urtetara erabaki ona hartzea denok artean. Ez daukate zer, gehiago zen. Eskerrik asko. Gube horrik izenok, prostitutu txendiez, eko aurretik ipini, da gero zemento mordo bat ipini, da hori ez da eko. Tala, ez da guza bala. Bale, steik? Da gai bat ez dala samurre, da badakigu, azkena da, hori, eurakatara daue salduzpera, provisionalki doie, da obrie, teorian, Garibaiko obrie, doie, planuetan dauena. Ez lehute inaue hori obrioi, ez da ditxe, emida, moiu ingo dauen enbidauenak, baina azken planuek eta dana diez, han datoz autobusak, da punto y final, hori da, oin dakigune. Ze aukera da zen, hori Aitorrek esan dauen moruen, gu ikusten du, gu proposago leku bat, baina aukera gehiago da, arrasaten bebai, itxeko. Salduzpe bera bat da, gero bigarrena, Garibai, gobernu planteatan lekue, hori da beste aukera bat.
Hirugarrena izango zen, guk planteetan daune, jan plazan, da hor, penapu bat emutu duzku, porque hor zulatute dau, hor behien garajia daz. Da penie da, hor aukeria hongo balitz, Donosti moruen jan. Sartu autobusa bera, da urte mestek aldetik. Baina, bueno, hor rollo batzu daz, ez konsesinuek, dauz berro eta marrurterako konsesuen munde, da hori zaburreztein esan izango. Da gero, beste aukera bat urten dela da, San Andresen, Plaza 1 de Mayo, hor inguruen itxi, baina hori bebai da, hori arrazatea dako estrategikue da. Ni pentsetan dut, enbidala zehozer ganoraz, da pentsabia urrengo, berrogoi urterako nun kokatu bidan hori. Momentuz ez da, momentuz dauena da Garibai, kriston peri emuten da. Baina da, ni pentsetan debate hori zabali dauela. Bai, ni horren arire, hor dau detaile bat, eta zurekin, bueno, Fernando esan dauna, ondion debate hori proposamen bada, baina ez da gure artien gure zalantza dauko, baina dau detaile bat horretan, askok esaten daue, kanpora eruen da autobus geltokisa, autobusik ez dela pasako. Interurbanuak printzipioz pasako zin igual. Gure esan, hor, salduzpera adibidez atabide, kanpoti datozena, Bilbo, Gasteiz, hori aukera bada, baina gure esan, debati zabaldu inbida, autobus geltokisa hainen bida, eta gero igual, salduzpen geditzuko da. Eta igual gu danok ados egon da, arrazoiak eta, klaro, bai teknikuak eta bai, baina kontutan eukibiu interurbanuak atxagaetarako jarraitzuko da pasetan, eta di autobus pila bat. San Andresetik dago, kanpotik ez da etorriko seguramente, zaiz betik. Eta askotan nastu itxen du, pentsauta salduzpen autobus geltokisa egon da, autobusik iztila pasauko, eta printzipioz hori ez dut uste hola danik, porque interurbano pilua, oin bezala, pasau bieko die. Gertatzen dana gu esaten duguna, pasauko diela, geruta, atzera hau, eta erdialde hori haunditxu da nabarmen. Nafarroa eta horietik fan, eta igual salduzpen oin mantendu eroia behin-behineko pasienpre izango da, kanpok, ze aireportutik, Gasteiz, Bilbo, Donostiatik datozenak, baina guria ez da definitu. Guria proposamen bat, debate baten ostien esaten gaur. Eta horrekin aitzatu duguna, igual, eta pentsauta mendik urte gutxira, seguruenik autobusak be, elektrikuak, horre be aurrera goiaz, uste dugu bai kotxin trafikua jetxingo dala, mundua doia moduen, onda bun hori, kotxiena, eta nabarmen, Parisen aitzatu dau, Fernandok, alkatiak kendu bitxu, ez dakitz, erena, aparkamentua kotxien dako, barbaridade bat, milaka eta milaka, pentsauta ja, kotxiek be gutxia izen bidiela, iria ondixetan. Eta hemen, gero, isla daukiko dau, porzentai bat, ingo dau bera, kotxiek. Autobusak eta, igual, potentzia ben bidie, baina ez dugu iruditkatuko, seguramente, kriston katxarronek eta izango da mabli hau pentsetan dugu, eta ja, kanpoti fango, norabide baten, eta ez ditik huelta, baina, interurbanuak, atxaetatik eta berratik, horrik, soluzioa ez da... Saldizpen, eraztako urrintxo diaketan da, arrazateko. Zatik arabateko zein bidu errexan gauzenak, autobus hartu, besta bat hartu. Zake, hor galtzen du, bueno, Gasteizen antzea da. Batzuk iritzi horretako gare, baina esaten dut zuen bezala, hori landu inbida. Hori proposamen egin duzuena oso ondo, zake, hor ditena puntera, zentro-zentruen ero esan bari, baina Gasteiz. Bai, kontzesinoko itxen dutza hor, baina, bueno, planteabiko zan, eurei aldan eta kalte gutxien da, besti aldien erreka eta zerrajerako etxiek nahiko hurrin, pentsetan du, baina berriro esaten du, proposamen bada, inungo, barik, gero aldatu aldana, igual maiatzak bat, ero beste zea teknikuek, ero egongo balitzak. Gai hau ez da samurre, ez da... Eta zamurra, segun une pintzen dozu beti okibizu gentie kontra o alde, ez da zamurra. Ondo pentsau bida, baina hor dago, ni pentsen dut. Gu planteetan dune. Printzipioz esaten dago ez. Esaten dut hor, baina momentuz, gobernuen bikusten da, ez dakixe.
oin bidaue salduzpeko probie, da ber urteten dauen, baina guk konsiente gareia kexak eta sartu diezela batzuk. Zuk esaten duzu, oso urrin dau, segun ze jente nausitzen dako da holan, kostetan da, legeti zentrora, ez dau, kamino ez dau estalita, ez dakit. San Andrestik kalera, baina konzesinue da dana beste modu baten dau. Da, eroso bolitxe da, ez? Dendak, tabernak, terrazak, baina handik etorti zentrora, ikusiko bi urtetan. Ni beti izaten du, suerti euki bi dauela, udaberri zen sartzen gare, alditxo hona izen bida, da pasio txue, leike, baina akordauka gare, abenduan, eta azten danien eurixe da. Gero, teorian badau, montaute autobus urbanuek, bueltak emuten dauela, gero, han gelditzu, da gero txendozu urbanotxuek, eta erute dutzu mundraure, baina igual horre bekuik edau, arazoe borget, igual tardetan duzu gehiago zure txera alegetie, salduzpetik, bito izaten mundraure nio. Eta ez da gai samurre, baina bueno. Hori, torrek esaten dugu, gu planteetan gauen hori, baina hori da, hori entre alfileres, planteetan du, ez da legon biergari bain, hori seguru, da gero, guk aukera bat hor dauko, baina bestiek zelan ikusten du, bueno, pentsauen biko da. Nuna gure da gari behikoe. Gari behikoe etxeko pentsetan ondor. Bestie pentsauen bier. Gaizka komentan duz, zoikin komentetako bakarrik, gu bileraken jau ja, egon gare Nafarroa etorbideekin, egon gare bebai Grupo San Juaneko jentiekin da, da gero, egon gare zerrakerako jentiekin bebai. Esare, aurkezpen hau, esari bakarrak. Harekin egon gare, da, gure asmoe jentiekin egoteko, da, zabaldu, da, berze pentsetan dozun zuik, eta hau guretako da, inbertsio oso importantia. Arrazaten, ondo pentsau bidala, ondo inbidala, urte mordo bat irun bidau da. Gero, bueltak emutie, esaten dune, dirue alperri botati edala. Diru publikoekin askotan itxen da hori. Gena garrixe da, baina lan da. Bai, gixau, tun bat. Dokumentazioa da hori, esan dune, hor daukatxo aldizkarixe da hori, norbaitxo gure badau zehozer ipintzi hor dau, korreo bat, direzinue, gure direzuin esen jan, web horrixe zabali dau, gure gozo esartzi ikusteko, da apur bat hori, horbe aldizkarixen, guk gaur saldu dune hemen, hor dau. Dana, onda saldute. Bale. Bueno, a ber, animo, danoi eta eskerrik asko, etortxagatik. Zuen proposamena ondo da, baina biretako ondo ditzateke autobus geltokia zuzena, jateko Gasteizera eta hori ospitalen ondoan, biretako oso ondo da, eta hemen, interurbanuak. Bai, hori da. Biretako zuzenak hobeto da ospitalen ondoan.